Ongi etorri Oñati Institutuko mekanizazioko ziklora. Erdi mailako ziklo honetan, txirbil arroketaren, konformazioaren eta prozesu berezien bidezko mekanizazio prozesuak gauzatzen trebatuko zara. Planoak interpretatu, prozesu horriak garatu, makina erramintak prestatu, programatu eta piezak egiaztatzen ikasiko duzu. Mekanizazioko zikloa amaitzean, goi-mailako zikloetarako sarbide zuzena lortzeaz gain, metalak transformatzeko industrietan lan egiteko gaitasunak eskuratuko dituzu. Tornu edo fresagailuetan piezak fabrikatzen, erramintak zorrozten, metala konformatzen edota robotak maneiatzen lan egin ahal izango duzu. Hurbiltasuna da gure ezaugarri nagusietako bat. Ikasleekin zein gurasoekin zuzeneko komunikazioa mantentzen dugu. Harremanak hezkuntza prozesuaren oinarrian daudela pentsatzen baitugu.